ongi etorri Oñati Institutuko Lanbide Heziketako ikastetxera. Bertan lanbide heziketako hasierako prestakuntza, oinarrizko, erdi eta goi-mailako heziketa zikloak eta etengabeko prestakuntza langile zein langabetuentzako ikastaroak eskaintzen ditugu. Hasierako prestakuntza zikloak D ereduan eskaintzen ditugu. Mantentzen lan elektromekanikoa, mekanizazioa, natura inguruneko gidari lanetako eta astialdiko teknikaria, egokitzapen fisikoko goi-mailako teknikaria eta administrazio zerbitzuetako oinarrizko profesionala. Praktikak enpresetan egiteaz gain, prestakuntza duala egiteko aukera izango duzu. Erasmus Plus bekak ere eskuragarri izango dituzu praktikak atzerrian egiteko aukera zabalduz. Hurbiltasuna da gure ezaugarri nagusietako bat. Ikasleekin zein gurasoekin zuzeneko komunikazioa mantentzen dugu. Harremanak hezkuntza prozesuaren oinarrian daudela pentsatzen baitugu.